arien foro badau eta osaketa txiki bat egin nahiko nuke gaurko euskal prentsaren egoeraz, ez da? Batzuetan 50 urte pasa behar dira ohartzeko horrek zer esan nahi duen. Edo besterik gabe desagertu egin behar da haren garrantziaz ohartzeko. Hildako ekin esate baterako ba, sarri gertatzen zaizkigu halako inpresioak, ez da? Guarda zibilak egun erdia itxi zuenean, esate baterako ere, laster hartu ginen horrek zekarren kalteaz. Komunikabide batek bere iztun komunitatearen zate duen garrantziaz. Eta ez pentsa euskaldun oso, oso kontzientziatu, konprometitua izan beharrela hortaz ohartzeko. Gomez Bermudez, epaileak berak ere horixe bera argudiatzen zuen egunkaria soluzio epaian. Oso desberdina da jakina komunikabide bat itxi, ala hil, edo berau akituta hiltzea. Baina hiztun komunikatearen azkenean efektua berdintxua da. Komunikabide hori desagertzen da eta hiztun komunitate hori hori gabe geratzen da. Gaur egun komunikazioaren aroan hain importantea den tresna hori gabe geratzen da. Ez dakit krisi sasoi honetan euskal prentsaren egoera zein den, baina panorama ezagututa pentsatzen dut alarma guztiak piztuta ondar bidela. Gorri. Espainian dozenaka aldizkari eta argitarpen izten ari dira. Europa ondartan ere beste gertatzen ari dira. Estatu batuetan komunikabide historiko eta izugarri garrantzitsuak itxi egin dira, handiak, bapatean, erraldoia, pipa, hemendik apur bat iparralderago ere, lemon mitikoa, porotak jota dago, eta eroslean zen. Uste dut egoera gizartean moduan euskal prentsan ere nahiko gogorra eta tamalgarria dela. Eta ni harrituta nago euskal prentsan nola ez hartu zen itxiera bata bestearen atzetik. Hola buruz aipatuta, geu gazte ez dut iaz itxi zena, ez arrazoi desberdinengatik, baina bestela ez da gertatzen munduan zer gertatzen ari den, batez ere mende batean gertatzen ari den fenomeno hori eta nire harrituan nago. Askotan konplexua sortzeraino entzun behar izan dugu kultura eta hizkuntza subentzionatuarena, artifizialki bizitzearena eta gizakoak. Eta orain zer eta gobernuek bankuak salbatzen dituzte. Eta milioika euro bideratzen dira autoen lantegietara, altzarien salmentara, eliteko kirola